Ze nahiago duzu, Usurbilen bizi edo Atxabaltan? Eskoitzan. Hernaniko gea. Biok, Hernanitik bai. Mendillorri zuiatik. Eta ni Mendillorri Iruñetik. Aialaldeatik. Bai, Aialaldeatik. Musika. Ni Barakaldo. Tokatu zaizuko txartza ona etortzeko. Ez, Goienatik autobusa jarri dugu eta gana petorri galkarrekin, autobusian elkar motibaten, eta gero buelta berdin ingo, pixkatu nostalgia hori bukaeraraino eramaten. Nondik zatozte? Iruñetik. Bai, biak Iruñetik. Ke mentirosas, Mendillorritik esan. Ez zarete iruindarrak, zarete Mendillorri. Eta zer moduz lo egin duzu gaur akanpalekoan? Ba, super ondo, egitxetzen da gure inguruan zurrunka batzuk egon dira, baina, bueno, niko esan doin dut lo, primeran. Osea, ez daizue tokatu aldapan bera, Bai, pixkat, baina, bueno, ez naiz deseroso egon, Osea, super komoda, etxean bezala, literal. Ez duzu deus utzi etxean beste norbaiti hartzeko? Bai, txankletak, toaia, dutxa, generalien ez dakit jauziko da nazten. Betikoa. Hiru aukera. Kanpin denda urez betetzea, hortzetako eskuila berbera kuadria osoarekin partekatzea, hala imaginatu mai inguru batean parte hartu behar duzuela eta igotzerakoan eskaileretatik erortzen zaretela. Lehenengo. Bigarren. Bigarren. Azkena. Bai? Bai. Hortze eskuila partekatu. Hirugarrena, azkenengoa. Egon eiz komunikazio feminista nitzaldexan, baina gutaugat asko benetan asterizkoan esan egon dena goizian, ba hori, pia hori. Gutaugat oso beharrezkoa danon dago, danok entzumiako gehien nitzaldi hori. Emakumeak holtzara. Bai, majisimaz. Lau egon die, fantastiko. Bai, Ezagutzen zenuen norbait? bai amets eta irantzu bai bertxola. Osa, joan zarela kompromisoaren gatik. Keba, ez, ezagutu de, en plan, zeintzuk dien aurpegiz. Gezurra. Ja, benetan da. Zenbatetan pentsatzen duzue Erromatar imperioan. 0 unidades de veces. Zero. Osa, pixka bai? Ja. Horeri buruzko ikerketa bat ari nahiz egiten.